Eguerdion Euskal Herria, ongi etorri txorienera. Patrizia Baiteli, osteguna. Sigor Iturrieta, ostegun biralak, gustora. Bai, gaur atzaldien pintxopotia, asteburua hurbil, eta gaur ostegun biralak. Leku piloten galdu inda pintxopotia, Oitxura sarrak mantendu inbar dire, mesedez, hemendik herriko, ez dakit, tabernetako, animatu eta pintxopotean giro erra goten zan da, gaina herriko ostalaritzai lagundu itzen zaio. Bueno, esanakoa gaur ostegun biralak, eta nik gaurkoen ekarri zuet, arroz soberakinekin egiteko horrelako arroz tortilla deitu diot, baina tortilla, pastela, ez da gizea izangoan. Soberakinak aukiduzu desente, Naita indu. Arrozanak. Hau di egiteko. A ber, hau nik espreski egozi dute gaurko errezetarako, eta esan du, bakizu lantaldeak desente jaten duela, eta ekarri desente, eta ikusiko zuen, gero, sobratzen da nero ez. Gero ingo du, betegarri batek egin ingo dugu, baina, berena izango da, kontatzea, nola izango da gure gaurko lehen errezeta. Gurina eta olio txorrota sartagin batean jarri, eta bertan baratxuria txikituta gehitu ondoren, zerbak ingo ditu. Jarraian, irina bota, eta gero esnearekin bexamel bat ingo du, gorde ingo du. Arrozari, baratxuri lehorra, arrautzak gehitu, gero gazta pixka bat, eta ore bat ingo dugu, eta sartagin batean ingo da ore honen oinarri bat jarriko du. Gero, botako dugu betegarria bexamelena, gaineko orearekin estali ingo dugu, eta tortilla bat izango baliz bezala, buelta emango diogu, eta hor txigortzen eukingo dugu, dena erabatina izan arte. Gero, ensala batekin zerbitzatu, eta listo. Ez dakit nola atarako da. Egia da, lehengunen esan genuena, komentarioetan, gauzaren bat ero beste ez du ondo jartzen, gero, bai esaten du holan, usten bauzue pixkat ostutzen, hau beruan, gero, teorian, inaldala, nik atarako du tortilla bat, saiatuko nahiz ateratzen. Baina gero agian mamurtu egiten zaigu era bat, eta ja mastikatuta badaukagu. Konfiantza apurtxo bat, zego. Bai. Egi esan, bideo oso ikusgarria da, eta emaitza ere oso ikusgarria da, baina ziur nik uste dut berak aurkezten duena, mosten duenean da, hori hotza dagoela, eroerdi hotza, berua ez dut uste, zeia barruko bexamela ere ikusten da pixka gogortuta dagoela, eta, ez dut esango oskailuan, ero izoz gaioan sartu zuenik, baina, igual aukiko saben denbora apurtxo bat itxoiten. Baina, guk ez... Emaitza, holan berez, apurtzen bazaigu ere, nik uste goxua ongo dala, orduan, gainera, esan dago, arroz txuria gure txain askotan egiten da, eta ni beti normalean desente egiten dut. Orduan, jakin da gero sobra, erabilpen bat emango digula horri, ero bestela, arroz bola batzuk inaldia, hamburguesa batzuk, ero gaurrera egiko duen oinarriarekin. Tortilla batzukin pasatzen da, nik ezagutzen hauen lehen, tortilla patatak zerbitzatzen zituen taberna bat, nire hausuan Galea taberna, ez da jabe berdinena eta galdu inau. Baina lehen, ataratzen zabien tortilla pila bat, esaldu itzen zabien, asko goixian ziar. Eta ikusten zinuen batzutan barran, eta emango zu tortilla bat, eta 20 minutu edo itxoin bikozu, baina hor dago. Tortilla osua, eta ez itxoinin bida hori mosteko. Ataratzen zabien oso... Baizera. Arrautza pila batekin oso krematxu da orduan guztetan jakien itxoitia danik. Itxoitia sukaldian. Hori da, jamin kanpoan badao, hori ez da oso normala, ez? Hor aukitzen zabien da... Hor, Durangon oso ezaguna da, hor mesoi berriko tortilla, eta baita oso gutxi egin da, eta normalean, mosten dute, fina izaten da, eta iskin da jun iten da. Baina, horrela nahi dugu, eta horrelakoa da, jendea badaki zer dagoen, ez? Ateratzen baduzun, ateratzen duzun momentutik zer egon, holan behi da tortillai? Ez honek itxin itzen zabien. Laster jango zeitu, itxin pixkat. Honek itxin itzen zabien. Justo, nire neba egon zan, bakitzu sukaldarien ligan. Bai. EITB bateko programan, eta orduan, sare sozialetarako partaide bakoitza inzatzen holan bidixo bat eitxia. Batek itzen zen errazta bat, beste batek, bitxu, nire gozaririk gustokoenak Donostin, adibidez. Besteak ez dakize. Gomendiok eta ematen, nire nebakin zauen, bertako Euskal Herriko tortillaik onenak. Zein, zerrenda bat, zerrenda bat bostenak, zen, Iruñan bat, nik enauena ezagutzen, beraz, kotena zenien, ena zakoratzen izenana, arrasaten bebai esan zauen, eskina tabernakoa, gure herrikoa holan omenaldi bat herrixai, eta gero esan zauen bat, Gasteizen, zauela, txiki taberna, berak gamarran ikasten zauen ez sukaldaritza, hor onduan zauen taberna bat, eta han, hori, atalatzen da bela tortillak, pila bat. Osa, ikuste ditzuzu, da bero jate ditzuzu, atalatzen daue, 1 euro. Nire horreleko guztetan jat.
Durangon dago bat oin modan daola, ni naiz oso hango tortilla zalea, Ez. koipetxu egia iruditzen zait, nire gustorako, Eta gero astuna, eta jendea ia oso goxua daola, baina hori hemen oihartzunen bazeukaten tokia baita, baina oso samurra esan, baina oso koipetxua, ez zioten olioa ondo kentzen. Da pintxo bat jatekue bakarrik da, jazta, beti esan. Bueno, esan dakoa, gurina erabiltzen duen guztietan, beti olio txorta bat erabiltzea komeni, ze bestela erraiten da. Baratxuria eta dantzan hasten danean, gure ziazerbak bertara, eta ingo dituguna hemen, ondo erregozi bere ur guztia bota arte. Gero, irina gehituko dio, eta esnearekin, esnea berotzen jarriko dutoin, eta bexamel bat ingo, bexamel normal bat, Hori da. Azkenean, gaurko tortilla izango da ziazerbekin beteta, eta ziazerbak, danok ezagutze ditugun barazki batzu die, oso osasuntsuak, ez? Gehixenetan kozinatuta jaten dienak edo, tradizionalki, hori, salteatuta, ez? Gatzakin, olixo apurtxo batekin, berakatzakin, bexamelakin eta gaztakin bebai asko, baina gordinik bikain dauz. Ez baitzu zuen inoiz probau, entzalalan eta, zuek, ez dakit, beti letxuga jarten baduzue, beste osto erde batzuk bai aldo zue sartu, eta espinakak eta batez be, espinaken kimuak, hau da, espinaken lehen ostoak horrek dienak honek osto xamurrak eta honek txikixak, gaur egun gainean, saltzen dituzte, gainera juten mazate, supermerkatutan dagoten diolako paketeko lan kimu xamurrako bezala saltzen dituztenak, eta lehen osto hauek izaten dira, eta, hau, batzuk esango dute, pena bada, ez, gero, horrelako ziazerba bat bilakatuko dena, horrela txikia danean jatea. Bai, baina, beste osaga bai da. Ez da konparaziorik, zezuk eroste oso ziazerba batzuk, potolua dienak haundixak, eta bebai gogorra badia, apurtxo bat lodixak orduan entzalada baten dako gisa da. Ez entzaladako besteak, xamurra. Ostotxuak, bai. Hau, gero, kozinyatzeko nik jarriko nituzke haundixak. Baina bestela, honek, eta gordinik jaten baitxuzue, honek daukie, betakaroteno askoz bekeixau, ez da hori askendian oso ona da, osasunerako orokorria, baina azalerako esaten da oso ona dela, holan azala leguntzeko, eta gero, vitamina A eta C vitamina bebai, hobeto xurgatze ditu, gordinik jaten baitxuzu. Baina, kozinatu itxen baitxuzu, azken zure gorputzak hobeto xurgatzen da dauzkan mineralak, eta hori vitamina gutxi hauz dauzka, baina kaltzioa eta burdina xurgatuko itxuzu askoz hobeto. Orduan, gordinik edo kozinatuta, osasuntxuak, goxuak, eta merkiak. Eta reseta pila batetan erabili aldituzuna, guk hainbatetan erabiltzen ditugu, gainera, neguan bakizula, desente euskagola, orduan, eskuragarri dagoen zerbait, bai, dendetan, bai, herriko merkatuetan, ero baita supermerkatuetan. Izostuta, bai, saltzeitxuste asko, eta, txorina ikusten dozuenok, bakizueia. Baina lagun batek behin, olako supermerkatu baten, galdu zen, zedi horrek ostuak. Eta, karo, eski, gauz oso itxuta, espinakak ikustia paketen barruan. Adibidez, errukula edo kanoniguak, olakoak, asko saltzeitxuste, nik ikusi duten bakoitzean, beti, plastikozko poltzetan. Ni duela gutxi deskurritu nituen paketekoa. Ni beti, karo, ni txortak, gu beti txortak. Aina, errukula? Errukula ez. Espinakak, hori ez dut. Nik errukula eta holan, bai da tipikoa edo holan, pixuan ez die ikusten. Nik Italian ikusitxu, baina Euskal Herrixan inoiz ez. Baina espinakak, badio ikuak, hori txortetan ikustia da frutategi eta. Baina jendia geroz eta gehiago dau oitxuta plastikoetan ikustera, eta gero ez dituzte identifikatzen txortetan. Eta hori zera, hori espinaka da. Betidanik holan izan da, baina ointxe hori. Baina hori... Bauzko paketetxuak eta. Denekin da, padre. Orokorrean nahi dut esan, lehen arategira jendea joten zanean... Baina justo espinaka ez identifikatzia, gainera dan ze beste gauza izango da. Holako berdia. Ostoak saltzen. Egia, paketetara joan da, zuk hartzen dituzu zerban paketeak, azelganak, oso antzeko, berdea ez da, bai, zurtoinak dauzkate, eta ez da berdina, bale, baina... Apurtxo bat kiribildu haua... Nahaztu altzara baita hor, ez dakit, egia zan, ez dakit. Zuk nola kontsumitzen dituzu holan gehiago espinakak? Niko zinatuta, beti, ez daukatu itxurenik. Gordinik ez daukatu itxurenik jateko. Ensalada... baten inoiz holan izan dituela erosit eta bota diz, baina, beti gordinik jaten ditu. Egon zan, denboraldi baten, jaten itxuna irabiatutan. Probatu zu laranjan irabiak, zukua, oso benetan, Bai, egun ematen probatu behar duzu. Baina benetan, itxen hauen, esnia,
marrubixak eta banana, eta oso ona da. Oso ondo da, bai, irabiak horarte hori. ondo. Eta gero, espinaka holan eskukada bat botatzotzazu, ez dotza isa zaporerik emoten. Eta orduan zetako botatzen dut eso? Osasuntxoa goiteko. Eta osto berde eta klorofila da sartzeko. Itxeko osasuntxoa nire irabiat. Eta holakotan, nik behitu gomendatzen dut benetan. Zaporerik ez dotza ematen holan barazki zaporia, dakotzu, marrubixan eta bananan zaporia, baina... Beste aukera bat, ze kritika bioztazo. Oso, animak izutanen aldekoa naizela, ia konbentzitu nauzu, bai, ez nia bota idazu. Bota idazu ez nia. Bueno, errezetara bueltatuz, bueno, hemen, ja, ondo erregozita, nahi izan eskero hauek atera, gero txigitu alko genituzkemen labamatekin txiki gehin, baina, bueno, honek osto txikia zienez, ez diute enredatuko gero barruan ezer. Orduan, honi, irina botoko dugu, esnea, beroa daukau, eta bexamel bat ingo. Bexamel bat, kasuntan, zia zerrena. Eta, bueno, eta esnea. Bai, gaurko kasuan, zigorrek egingo da, tortilla, bueno, nik esango noen, originala. Julenek gidoian jarri dau, arraroa. Ninaz gehiago originala, Eskerrik asko. Eta orduan, ingo berba, beste tortilla arraro batzuk aurkitzu itxu Julenek hortik, eta komendauko itxugu. Bai. Lehena da, desera ikitako patata tortilla. Hau, Ferran Adriak kosina usauen, 21. mende hasieran, eta esaten zabien izango zala, hori ez, patata tortilla berrixa edo helduko sana, hone kosina berrixakin, eta, baina, bueno, ez da. Da, holako koktel kopa baten zerbitzatuta, eta azkenean da osagai bakoitza jarritxa desberdin. Patatakin itxena krema bat, gero aparra. Baina, nola iten da, eske kontua da. Sifoiak inta, ez? Kontua da, patata doa egozita. Patata ez du erregosten olio batetan suabe, gero. Doa esnetan egozia, ez? Ez, uretan egozi iten du, eta gero botatzen dio, esne gaina bere ur pixka bat, gero gatza piperbeltza, birrindu iten du, eta hori, sifoi batean sartzen du, ze apar bat nahi du lortu, orduan, esne gaina sartu inbar dio, bai ero, bai. Gero, arrautza moduan di, arrautza, holako zabaioi bat, arrautza gorringoekin, dainako nasketa bat, hori ere sifoian sartzen du. Eta gero lan, zan dezago, natural bakarra da kipula egiten duena, txiki mozten du, eta karamelatu egiten du erregozita, eta da oinarrian hori. Oinarrian kipula, gero arrautzan geruza bat, eta ero patatanik, eta ero olio txorrota bat. Patata egozita beharrean, izango bazan, konfitatuta oliotan poliki, eta ero birrindu, esne gaina bota beharko zion, gero aparra nahi badu lortu, noski ez? Ero gelatina bat. Horrek uste nion faioanik, eta probatu nuen, nuen ematen errezeta, errezeta hori indaukat, ez hemen, txorien ez. Horregatik akite, ez zuela funtzionatu, betiko tortilla jarraitzen dugula ikusten sorionez, gure eta erretako barretan. Desberdina da, nik pentsatzen dela aukitzeko, zapore txori, da zehose originala aukitzeko, nik entzun duten bakarra, erreferentzia bakarra da, Leo Harlemen monologo baten, bakarrizketa baten. Izena, nola. Bueno, kritikatzen dut zala, kritika gogorra jasotzen jutortia honek. Izena. Ezin da konparatu. Ez, gauza, hori da, beste rezeta bada. Hori da. Beste rezeta bat, oinarri hartuta patata tortillak dauzkan osagaiak, baina, beste rezeta bada. Hori da, eta, beti patatak beti izan die, zehose... diru gutxi zokotzun nian ez, beti olako patata batekin gixatu bat, patata batekin tortilla bat, eta olakuak. Baina, ondiokan badau bat, pobri hau adala, ogi tortilla. Hori txorien enintauko, hori da, ogi sarra ez, ogi apurra, sobratzen gatzuna, oindala bi egunekuak, horreko lan apurtu, eta... Hori ez, hemen jartzen dugu bai gaztakin. Eta esnetan. Hori, esnetin, berakatzakin, perretxiakin, eta arrautzakin itxendan olako tortilla bat. Txorienea etorri zen, Mikoleta elkartekoak, non aurkitu zuten lehen idatzia, patata tortilla nafarra dala, eta egin itxuen patata tortilla bat esnearekin, eta beste bat ardoarekin. Ardoarekin? Ardo gorriarekin, zan, beltza, iuna. Ostras, hori bixi egon bizan. Gozo zeman, oso gozoa. Bai, oso gozoa. Eta esneana oso benetan, esneana oso xamurra geratzen da, eta da truko hon bat, patata tortillak, ez zuk esaten duzu moduan hau, tabernak asko atatzen dituzena, pan, ez, baizik eta batein, eta ordu asko egiten dituenan, eta gero lehortu egiten dana, ez, esnearekin dain da, xamurra geratzen da, ordu pilo batez, eta ematen du,
ez egin berria, baina egia da, denborara janda ere oso goxua zegoela, eta hori antzinako errezetategietan aurkitutakoa, Nik truko bat eta hasi nintzenian kosinatzen eta ikusi nauela ez dut erabiltzen, baina... segundu bat. Bai. Gatza, piper beltza eta intxaur muskatu botako iziot bexamela. Gure bexamela listo dago, bale? Oso ondo. Ez, hori truko bat badala, ez? Botatzea, itxausunean patata tortilla bat, arrautzei, jendeak botatzea hotza, esne txorrotada bat, edo esne gain txorrotada bat. Hartuan bidoia beste batzuk. Bai, nik ez dut erabiltzen, baina truko hori entzunda daukat. Ez esniakin itxia dana, baina bai. Beste tortilla bat, holan originala eta tortilla lasaña. Hori txorien egin gendun, Aritz Gaiastegi eta Maitan Eurbitak. Txorienen dana dago. Ez que bako ze materzeta da maskiun. Patri, bako ze materzeta da maskiun, jamen. Pila bat. Bueno, tortilla lasaña da, azkenean lau tortilla desberdin eitxia. Bata, imaginau, berdia. Bestia gorrixa, txoixuakin, bestia ziazerbakin. Bestia, ez dakit, urdai aspikuakin holan. Eta tortilla bakoitzan holan... Geruzan artean, Bai, geruzan artean, gazta edo bexamela jartzia. Bexamela ginen. Hori bai da potentia da, olako portzio batek. Emongotzu afaltzeko, bueno, bi egunetarako, be. Ze hor badauz, ez? Lau geruza, bexamela, gazta... Dietakua ez da. Ez. Eta hori gaina hor pena izan zen, esan oso egonkorra izan. Eta ja bukatu azkenengo geruza inberda gero gazta jarri eta labean. Gorritu, ja dana. Eta pixuarekin aldamen eratorri zen, eta erorin zen, baina, bueno, zimaz, goxua zegoen, Baina zuk esan dozuna, mokau bakoitza, bete itzen zen, mokau bakoitzak ina, bueno, aurkezpena igual ezan oso politxa izan, baina, garrantzitsua dena da, hori ez, lastamenean ona egote da, hori pasau jakome bai, Helen Arzakei, ze berak sortu zauen txokolate tortilla. Hori Arzaken. Eta berak esaten da, satarra geratzen dela, baina goxua daula, eta da, tortilla originala ze dultzia da. Ja, baina badakizu, ze saltzarekin zi joan hori errezetan, ez? Zerekin? Letxuga saltza batekin. Txokolate tortilla eta letxuga saltza? Eta dana gozoa, postre bat zan hau, postre bat zan. Bueno, listo. Betegarria badaukau, orduan, oin, arroza. Arroza izango da esan dako, hemen jarriko du sartai bat, eta hemen botako du geruza bat, arroza nengo duguna, katilu, sartaian forma bera emango diogu, arroza honi hemen sartaian. Eta gero, betegarri honekin bete. Eta gero, 3 laurden erabiliko ditu horretako, eta beste erenarekin tapatu ingo dugu. Gazta tartean, eta hemen botako duguna da, 3 lau arrautza, gero baratxuri lehorra, piper beltza, eta gazta eskukada bat, gazta pirrindo. Hau, naziko du ondo, eta gero, bueno, hau, temperatura ertainean ero, ze asmoa da gero, arroza sokarrat antzeko bat eitea jutea geruza guztian azpitik, honetako indukzioko zuak ez diain honak, honetako die zua da ona. Ze zuak iskinetatetik ere ondo ematen du. Baina, bueno, zerbait ingo dugu, kontua da hasiko dela hemen. Bueno, baratxuria botaten, baratxuri lehorra, gero piper beltza, arrautzak, eta hau, dana nahazten. Aber zer ateratzen zaigun hemen. Ziu zeu goxua, ez? Bueno, apurtzen bada ere, hau txarrezin dago niñez, arroza bat artean, eta arrautzak eta gazta. Arrautzak ingotzana arrozakin nahazterakoan da, gero kosinatzerakoan da, hori ez, gero dana biltzia. Hori da. Eta ez apurtzea, ez arrozakin bakarrik eitzen bozue, arroza... Bueno, bai, hau glutaminosoa, erabili behar, igual, patre... Alatabe... Bai. Beruan behintzat, beruan... Ez. Ez. Egin jogu noizpait, ez dakit akordatzen zari, baina egin jogu noizpait honek arrozakin, arrotz hotzakin, da, bai, soberakinekin, honek holan laukitxotan gorde, gero frijitu, da hori, baina ondo bilduta egon bida. Beraz, arrautzak horren dako, ingozteko, itxasteko, onena. Ez bazarete animatzen, hau egiten, edo desan guk ingo du moduan, inalditzuzu esan dagoa, bolatxo batzuk, irinetik pasatu, frijitu, eta tomate saltza batekin, holan errex, hau, oso gozoa da. Bueno, lehiaketa bat dau, zigorza, adibidez, sukaldaritzan pila bat innovatzen da, ez? Eta gauza berrixak asmatzen die. Eta dau, lehiaketa bat, antolatzen da bienak, Irungo Vitamine Faktoriak eta Santelmo Museoak, eta da, gure eguneroko lan objektu tradizionaletan berrikuntza bat topatzeko. Eta da, gainera, objektu tradizional euskaldunak. Ze, hau asmatu zauen, Argentinako Elga Masetani, berak, eta, oparitxu sotzielako lan matea itxeko,
olako tresna bat, silikon askua, originala, da, zintzilikatzeko balixo zaben, da, balixo zaben gauza askotarako. Da, esan zaben, behitxu, Argentinan, antradizionala dan objektu bati, eman badutzi holan bizitza berri bat, segatxik ezin, gauza berdina, euskal objektu edo tresnerixakin. Eta orduan, urtero itxenda lehiaketa bat, urtero dauki olako gai bat, eta gero, lehiaketa bat dau, irabazlia dauta, baina danak, aukitze dituzte holan, esposizio baten, erakusketa baten, Santelmo Museuan. Badibidez, 2017an gaia izan zen talo aska, hau zure egunekua da. Talo aska egurrezko lako erreti. Nik hori intzun da daukat, hortik babarrunak eta dana jate zituen, ez da, mai luze batean jarrita, eta hanjango zituzten, eta talo aska handia da, hori behintzat, razioko babarruna jateko, ez da. Igual berritxuko zabien holan individualak edo itxeko, ez dakit? Ekusita daukat, egurrezko holan berri, itxura daukat holan modernoagoa, baina oinarrian, bardina. Gero, 2018an kutxa, 2019an zirtzia, inzabien, 2022an, hogeita batian, txokolate ontzixa, 2020an etzanin, pandemia. Pandemia tira, gatzontzia, sehaska, eta aurtengoa da gaztainak erretzeko gailu bat. Orduan, gaia 2024koa ikusi biko dugu, edo joango gara Santelmoko erakusketara, ikusteko jendeak ze asmatu dauen. Nik uste, politxasan sehaska, nik egizan, gure bi nagusiak, Amaior eta Araitz, 1800 eta mapikuko olako sehaska batean hasi genituen. Ekarri zuten, nire lehenko bikotearen amamana ero, gurpillak, holan, zeuskan gurpillak eta umea, lokartzeko, saltoka egoten ziren. Oso egon esan. Oso autentiko eta gordeta daukagu oraindik, ezin da erabili. Nik, aberek hartze duten, zera, gainera nire Aitzitxa Fernandok enjakuga, eta orduan nire txian geratuko da, belaunaldi, nire Aitzitxa Fernandok asko gauza asko itxe itxu egurrakin. Eta olako kutsa hundixak, eta hauka, gaiu bat, nire lagunak beti etxera etorten dinean da, hauzetako da, eta da, intxaurrak apurtzeko, eta da olako karratu bat hundixa, eta da olako, eta gaina daudana, lauguruz jositxa, eta berakan daukadana. Artista da egurra lantzean. Artista da benetan. Ja, ez dago asko itxen, taierra badauka, baina ez da asko joaten, eta baina gustatzen jako pila bat, beraz. Ni hemen hasi naiz, ikusi zueniko argamasa, gure trinkoa lortu dugu. Argamasa zan, garai bat antzina, erabiltzen zuten erromatarrek, beraien eraikuntzak ez erortzeko. Eta hemen esan dakoa, 3 laurden, ibiliko ditugu, holan, oinarri bat eiteko, iskinetatik gore ingo duena. Hau, tortilla baino bet, tarta. Tarta, esate, opila gehiago da, pastela bat izango da gehiago, tortilla baino. Tortilla ditu nion, baina berak, egia da, hemen, gaur ostegun birala da nontan, ostegun biraletan inen ditugula, sare sozialetan ezaguna diren errezetak, ez? Eta berak tortilla deitzen dio. Tortilla de arroz rellena. Argentina da, gaina. Eta berak tortilla deitzen dio, baina nik honi gero, irtena emaitza egia da, patata tortillaten antzeko izango da, baina gaina koloria baduka horixa holan ez? Arrautzak eman diona. Hemen, garrantzitsua da, zuarekin jolastea. Zu ertaina behar dugu, kontutan izan dana kozinatuta dagoela, ez du behar hemen kozinatzea ezer, eta hor geruzatxoa jun behar da, azpian egin. Buelta ematen diogunean, hon behar da, kurruskari esaten da, sokarrat, ez erreta, espero dut, hori sudurrak esango dugu. Espero dugu. Eta, nik uste dut honekin, oinarria listo dago zala, eta oin, Betegarria. Betegarria. Oso ondo. Ai, txoi! Zer? Gazta. Gazteizen gaztetan dan gazta, guztetan gazta. Ema doztasun sustua. Eko entxein binauen berbat Teknopolisei buruz. Ja, gota osturte. 25 urte inditxula. Ja, harrapatu izatxu, Bai. Nik isa... Urbila daukat beste adin bat, 25 baino. Baina, hementxe Euskal Telebistak eta Elu Jarrek ekoizten dabien programa hau, teknologiai buruz eta, mende laurdena ospatu dau, beraz, txorienetik, emoten dotzagu, sorionak, naiz eta, egin zabien festa bat Bilbon, eta ez oskuen gonbidatu. Azuri ez? Azuri bai? Ezin izan itzen, joan, baina ez zizuten gonbidatu. Ez ostien gonbidatu. Badak hor, kanape danak eta jate itxu dala.
eta esan zizten honen. Guri eiteko ere bitzat deitzea bazeukaten. Bai, ezta. Egin genien, presio hon batian. Bueno, 1989 izabien lehenengo programa hartan, otxaian, hitz egiten zauen espazioai buruz. Orduan, 25 urte berandu hau, indauin azken programa berezi honetan bebai, espazioai buruz hitz egin daue, eta, bueno, eskuragarri, beti bezala, EITB nahieran. Han ikusiko zue. Eta, inditxuste, txorinek zema zaio? 2000 eta piku. Teknopolisa bakarrik 750. Baina da, ez da gure bezala egunerokoa, gure saio egunerokoa da. Eta berezi xaua da. Furtsu bat, ez da berezi okerragoa ez, baina gure egunerokoa da, eta bereina asterokoa da. Bueno, baina eurak sari pila bat irabazi dituzte, irabazi dituzte, bueno, 2 aldiz Accenture saria, behin Euroscience Foundationen Popular Science TV Award. Award? Sekundu bat? Bai. Betegarria, gazta berriro, eta oin ez da lingo. Oso ondo. Award, sí. Eta, bueno, Xorien etarron saria, da, zuek gurekin disfrutatzia, egunero EITB baten, hemen kosinatzen, eta gastronomian inguruan. Hori da gure saririk haundixena. Baina, alatabe, hemen bixon artean, batek baduka saria. Aitzen, gendu, lengunean. Baina, berreiz, igual jendia ez da enterau da. Txiloek sari bat irabazi dabela. Baina, bitxo, hor niri duten gonbidatu ez dakit, Baina, holakoetan, Alberto gure zuzendaria ni baino politikoki, baina oso ondo hitz egiten du. Baina, azpimarratu zituzten Albertoren testuak, eta zigorren energia. Hori zazuten? Hori nuen irakurrenik? Bai, nik hori entzu edo notizia berri horre jarri dituzte, baina Inigo Esbeltzan kamara lanak ze? Ja, hombre, Inigo eta gure jefia. Egia da, billo, Inigo eta niri bakarrik utziko bagin uste, txilo izango zen ezberdin. Eskerrak Alberton filtro daukagula, eta pixkat gelditzen gaitu esatik, on lasai, gora etorri zaetela. Programa bat ikusi nauen, Azoresera joan nintzenian esan zuten. Jo, bitxu, ikusi Azoresekua, eta holan hartuko itxuzu ideiak, eta gisa da, bidaiatzen zoi esenean, bitxu, politxa da, nahieran topatzea horrek txiloen programak, ze ideiak eta emote dutzuelak. Egia da, ikusi gendun da, jun ginen zugatik, ez dakit jatetxe honetara, ero ez dakit nungo ondartzara, ero ez dakit nungo mendipuntara, ero eta oso politxa. Eta holakoak ondo etortzen dira. Bueno, a ver, txiloen asmo hori da azkenean, ez? Jendeari erakustea. Eta ez bakarrik beti jendea juten dan betiko lekuetara lekuak, ez? Leku originalak eta. Bai, ezberdinak. Eta hortan, Alberto benetan lan handia egiten duela, aurkitzen horrez esatu. Hau, nuna aurkitu dozu? Osea, nola justara? Hau, benetan batzuk esate dozula, hau. Beraiek ere, turismo bulegokoak ezagutu ez toki hori. Benetan. Holan, esan, guk hau hemen zeuenik jakin bezgenekien. Hori beraiek esan da guri, Badauka meritua. Bai, horretu. Azoreseko programa horretan, badau plano bat, niri asko gustatzen gatena, da Elixa baten sartzen, eta Alberto makurtu. Estilo Alberto argazkatatzen. Eta gero, zigor pasatzen da hori da, bitxu, diru eskale bat. Txantxetan, txantxa txiki. Bueno, plater bat, a ber, esan dago hemen, olio pixka bat eman diot, hobeto labantzeko goiaraz. Askatuko da. Bai, askatu nik uste baietz, ez dakidanak horrituta ongo dan. Edo hori ez, hau zera, sokarra taukiko da benedo ez. Hau zuzenekoa da, Atatzen dana. Bat, bi, xauena, xau. Iru. Ostra, piletu iten hau. Bauka, putxo bat. Baina izan behar danean kolorea. Honek ematen hau, honek patata tortiak ataraten dituztenak, honek Kordoban eta horrek lodixak. Gizu txapelketetan hoi daudelo modan. Bilbon da holan iten dienen. Baina dien lodixak, baina ero barrutik gordina eta... Eta zelan ematen dutzi buelta. Ze batzu tramankulo batzu dauz? Crossfit ero jongo di, ero iten ero. Torti crossfit. Oiene. Ona... Bueno, honi, ez errez, forma pixka deman, tortilla dizango zan moduen, honi zardezkarekin, ez, inoiz ez, mesedez. Eta, utziko dugu gorritzen, bestaldetik, pixka bat, gero hori bada, buelta emango dio berriro, eta alde hau utziko dugu gorritzen, eta hor, oskailuan daukat, ensala osto batzuk, ingo bituguna, ensala osto batzuk ondu, eta honekin, nik uste du gero,
Jarikorreko egongo dala, baina, bueno, ikusiko du. Uste dira noin, hemen beste 4-5 minutu, zu ertainean, kozinatzen, buelta emango dio, eta kolorearen arabera ikusiko du, beste buelta bat eman, ero ez. Baina, bueno, ikuste duzu, hau da, emaitza, txikiagoan ero inaldozue. Gurot esan, izango da dana berotzeko eta temperatura emoteko, ze benetan arroza egosixa da, arrautzak be, egin dauz eta bexamela be. Arrautzak hor kozinatu ingo die pixkat eta bildu ingo dute. Orduan, uste badu pixkat gehiago bai ingo dutena, azkenien araki boletan iten dutena, ez? Kozinatu ingo die arrautza zuringoa eta dana hor dagoena, eta bildu, heldu ingo duten hau beto. Horregatik, orduan, pixkat utzi ingo digu, kolore polita eta kozinatzen. Bueno, lantaldeak hemen gara hitz egiten da astuna izango da. Bai. Bai, nik uste dut honepetu. Razio batekin nahiko. Baina razio izan. Ja, laurdena baino, ez? Ez dakit, bueno. Kontua da, buelta eman diogula berriro. Entzeko koloria. Bado, de patata tortilla kortik ere olako txuria direna, Orduan. Bueno, hau badau. Beto, galdera daukat. Zenik gaina aukaizki egiten dudala esaten diate. Zuk nola ontzen duzu ensalada bat? Ze ordenetan? Gatza, ospina eta oliba. Vale. Ni naiz gatza, oliba eta ospina. Eze, olixuak, teoria badaki, baina niri esan aldea, dara esaten dutena, beti, 40 urte amazkit hau egiten, eta esaten du, eta ondo zaporea ondo hartu dio beti, ondo gustora dago. Txarto. Bai, bale. Ez, goitzak itxian. Teoria nola da, ordan? Olioak bestela ez duela usten gero... Bai, olioak irristatu egiten dauela gero botatzotasuna gainetik. Edo bestela, olako pinagreta bat itxia daukotzu, olako pototxo baten. Hombre, hori arrezena, noski. Hori iten zuten, jatetxe batean, egon nintzen ani, lan iten gendun, tope. Eta arrautzan askiak pilo bat, geneuzkan. Misen plaza da, zerbitzu hasi baino lehena, dana preste eukitea. Eukiten gendu zen, horako tomate konservako potoak, 3 arrautzakin, kraskatuta, pila bat poto. Orduan, naski bat, brun. Venga, beste naski bat, ezinen ibili bier, 3 arrautzak kraskatzen, ez da gizer, eta horre potoak ero oskaiban geneuzkan. Orduan, denbora aurreratzearre, eta potoko oso, Osa, poto pila bat? Poto pila bat. Gutxi gara kalkulatzen genuen, gaur salduko ditugu, 20. Bai. Orduan, 15 izaten genituen. 15 potolakoak. Hau ezan izango razio bat, nik uste dut hau, razio bat izango bazan handia dara. Bai. Hau dana, Patri? Paskantzeko, plater bakar boruan. Bale. Zu plater bakar moduan iken bat. Ez, entxalatxo batekin? Bai. Neiko, eusten dio, Eusten dio. Oin, ensalada pixkatekin, nik uste dut, lehen errezeta, sanguiz bajateko moduan gero. Aian nire postrerako da. Bai, baina zurea beti iten du, ez? Nireak beti itzen da, bai. Normalian gozarirako hartzen da, baina aurkoan postrerako hartuko. Bai, hemen daukazue, gure arroz bete tortilla ziazerruekin. Ñam. Ñam. A ver, emaion. Ja, ba. Hene, zerako puxketa. Eta, berua dago, atara berri. Ez dute oskaioan sartu, ez dute... Zego Gazta badauka, Gazta badauka. Intxaur muskatuan ikutua bebai. Nabarmen, hola? Goxua, krematxua. Eta nik ontsa beste errezeta viral bat. Klasiko handi bat, estatu batuetan, behintzat. Kakahuete eta marrubi sandwicha. Bai, badagolako sandwich bat, estatu batuetan gozaltzeko jaten da biena, hau da guk ogitorradak, gurinekin eta marmeladakin, hemen tradizionalak edo izango zienak. Han itzen da berdina, marmelada marrubixana eta gero kakahuete krema. Hori gozaltzeko oso tipikoa da. Gozaltzeko hau, Gozaltzeko. Haze bomba. Bai. Baina, azkenean, gu bai gurina jartze dut zau,
Beraz, gantza. Bai, oinarria bardina, gero eta fruta mermelada bat. Bai, baina hau da ogitartekoan beti. Orduan, kontakotzu zela lehenko dugu, ze tradizionala batzuk itxin daue hotza, beste batzuk txigortuta. Eta nik ekarri gaur, aire frigigailuan bat. Oso ondo. Lehengo moldeko ogixerra bat kakauete kremakin igurtzeko, beste bat marrubi marmeladakin eta bisak elkartu ogitarteko bat itxeko. Aire frigigailuan berotuko 3 minutu 200 gradutara, gero buelta emangotzau eta beste 2 minutu kozinako temperatura berdinean. Gero taldean egon asko komentatzen, da zagosti, baina hori etzinunin Elvis Presleyn sandwich hau. Zare banana zeukan, ez? Hori banana zeukan irugiarra, hori zan txarrikeri besa bat. Bueno, beste batzoi ere hau esango dut. Bueno, bai, baina egisa da, ona dagoela, Nik probau dut han eta hemen be, eta goxua dau. Beto, egia da, estatu batuetako pelikula guztiak ikusi dana, beti askaria eta han eza umeiero kakauete krema. Eta oso ohikoa da entzutean, eta inoiz probatu dut, eta esan dugu, bai, goxua dago, baina ez nago erakurtzen nahi dut esan, olako txerri pate batek, gehiago erakartzen hau ogitarteko batean jartzea, hau gozo, iruditzen zezitazko gozo. Han, kakauete kremaketa izaten diela oso dultziak, guatatzotzia, sukria, olixuak eta, hau da, 100% kakauetea. Bakarri da, birrinduta eta berak daukan olixua askatzen dau segitxuan. Eta, hau, deskubritxu nauen nik, betu gozari bat atzoin nauen gainera. Ogita osada bat. Ondo txigortu da, ogisa ona, hau ama orea eta zuen herriko okindegi on batena, xafla luze bat. Ondo txigortuta, eta gero kakauete krema, eta banana xaflako lan gainetik. Gero nahi badozu koko apurtxo bat gainetik, edo kanela olan hautza, hori da, nik gozarixetatik olan, top. Bueno, hau antza lehen idatzizkoa, 1900 batgarren urtean, hor Boston Cooking School Magazine aldizkarian, agertu zen errezeta hau zala hori, horako moldeko ogia, kakauete kremalde batean, eta bestaldean nahi zen duen fruta marmelada. Ez duen jartzen marrubizkoa izan bera. Gaur egun marrubizkoa da, bai ala bai, Lehen zan hori, eta ero bestaldean jartzen duzu, zu nahi duzun, ero gustoko duzun fruta marmelada. Eta, bueno, hor badago bestea, 2002ko, niko, zenbakin potola dira, 2002an nintzen hor inkesta bat inzuten, bigarren hezkuntza bukatu gabeko, oraindik bukatu gabe zeuden aurrek, zeuskatela, janta, 1500 sandwich horrelakoa bakoitza. 1500? Sandwich, horrelakoa. Ni beti etxean eta guraso ira, gauza osasun, jarri askaltzeko, ero gozaltzeko nahi duzuena. Baina pixat aldatzen, jun. Beti berdinan jartzea da, hori ez? Hortarako be jendia da, batzuk aspertu itxen die segitxuan, eta beste batzuk bie daue baina osasun aldetik behiratuta, osasun aldetik behiratuta, nire ekiri egunero txorixoan jarri beharko nizkio. Zigor gauza bat, esan bitzut. Bat aire frigigailuan da? Aire frigigailuan inbiot bat, eta bestia, ikusteko apurtxo bat desberdin jasunak, engau plantxan, gurin apurtxo batekin, orduan, hementxe, horako aurpegi baten jarri dugu kakauete krema, bestian marrubisa, eta jak, holaxe. Beraz, batzuk holan jaten daue, niri holan, pentsatakat oso lehorra, edo holan ez luzuklen arrozakin edozun, argamasa dala. Apurtxo bat ez, ze moldeko ogia, hori da, nik gustatzen gat, orduan, bata betxu, hau bertan, sartu biau, airfryerrean, 3 minutu, 200 gradutara alde batetik, 3 minutu itxeitxu denean, beste bi bestetik, eta bestia, hementxe, gurina urtzen danean, oraingo, plantxan. Ni beti, behin baino gehiotan aipatu izan dut, egin izan ditu danean, umen urtegunak eta hori, eta iten ditu danean horrelako sandwichak urdaiazpiko egozia eta gurinarenak, sartaian iten baitut, danak jan iten dituzte. Eta gehiemak gurasoek. Egin baitut horrela, beti soberan geratzen dira, aldea dago, plantxatik pixka pasatzia eroaz. Aukeran, mesedez, intzazue plantxan, zaizuela patireko, kostatu. Bai, noski erroxa bada bestea jan, eta baina desberdintasuna dauena. Desberdintasuna, kristona. Bueno, bau bigarren mundu gerratean, antza estatu batuetako soldadu tropek eta hau kakauete krema asko jaten zuten, eta hortik ekarri zuten, eta gero hortik aurrera, monoan jarri zan, eta esaten duen askotan,
Erosi nahi bozu erosi, ekusi, ze hor badaude, kakahuete kremak eta kakahuete krema, badatzu badaude, euneko kakahuete krema besterik ez daukatenak, eta gatz pixka bat. Eta beste batzu daude, gehigarri pila daukatenak. Nahi ona osasuntxoa zeinez, koipeak dena daukate, ze kakahueteak azkenean koipea badauka. Badauka, baina, eta gero presixo aldetik ez pentsau hola naturalagoa erositxa garestixa badanik lehengunean, 400 gramoko tarro bat erosenan, holan kristaleskoa, 2,36. Hola, euneko kakahuetia gainera bakarrik, osea, ez da gauza bat, ez askok pentsau leike, naturala izaten bada, ez, igual. Ez, baina hau, kakahuetiak orokorrian merkea dira. Hor, fruitule horren artean, jute mazadete fruitule horrek erortzen, merkeenak, nik esango nuke, kakahuetia diela, merkeenak, eta hor, betikoa esaten duena, badaude txigortuak, badaude frigituak, badaude naturalak, badaude gatzakin, horre galditen gara, gaur egun aukera zabala. Eta gero, kakahuete krema, ontxe, kremaketan, nik akordatzenaz, erosketak hasi nintzenian itxen, hau da, 2008an, 18 urtekin, ez? Joan nintzenian etxetik kanpo bizitzera, ez zauzen olako kremak eta etzien asko ikusten. Igual ikusten ziren supermerkatu handixetan, baina etzien da, gaur egun, pila balekutan dauz. Baina, ala ere, ez, nik egia esan, ingurua, nire inguruan. Inor ez dut ikusten, nik esaten nuen, hau, etorriko da ona, ikusten esan duzuna lehen, esan duguna. Pelikuletan da ez da izan, olako gauza pila bat ikusten ditu, da, hori han gertatzen da. Eta 15 urtera, 10 urtera hemen daukagu. Hau, saltzen ikusiko duzu, baina gero ez da horren oikoa, nik ez dut nire inguruan jentea hau jaten. Nik ikusten dut, nire adineko jendeak jaten dago asko. Sarrak. Ene. Buelta, ez? Sarrak, honei, buelta, eta, aire frigigailuan daukagun ogitartekoa. Ina dagoenean, bueltan etorriko gara, honek ja, usaintzen da, kurruskari dagoela, Oso ondo, venga, ointxan. Hementxe, aire frigigailuan enjakua, eta hementxe gurinakin netako itxura onagoa dauka. Itxura aldetik, hori esan dugu. Harinagoa, goxua. Zuek aukeratu. Orduan, ningo. Eta aire frigigailu ez daukazu nuntzat, bakizue, labea izearekin iten mozue, emaitza berdina daukazula, Bai. Orduan. Zer zerbitzauko bat eta bat? Bai, hori da, daunan biak usteko. Hola, xesta. Behitxu zelan garatzen dan. Holan kanpotik. Zer lizuna. Oso goxua. Hau, da gure, kakahuete krema eta marrubi ogitartekoa. Zein moztuko dugu? Zumei duzuna. Mendik hasiko da. Venga, hau moztuko. Hau, ez? Eskua ez para gurina daukanera, junda. Hene. Joder. Ederra. Goz, horatzen da kombinazioa, bitu, nik marrubeik egin. Bai, ez da. Enuen, sekula probatu. Hola, puntu gozo horrekin. Bai. Bai, gomendatzen dut zugu probatzea. Eta bai, gomendatzen dizugu, bihar txorienera etortzea. Ostirala da, eta gu hemen izango gara. Gerarten.